Euskal Herriko gastronomia oso aberatsa da, eta gaur egun leno baino askoz ere aberatsagoa. Musika ere askoz ere aberatsagoa da. Garai batean zentzute genuen, eska, roka eta igual trikitixa. Naskerrek esaten duen bezala, orain garena ez da izan ginena. Argi dago, beste garai batzuk dira. Kaixo launak, hementxe dago ja, Karmele eta Nereakin, ongi etorri, zer moduz? Kaixo. Ongi. Eskerrik asko. Eskerrik asko zure etortzeagatikan. Bueno, Nasker taldeko biki etorri zeate. Bai. Ze, sukaldari trebenak, o nola indezu aukeraketa, edo nola izan da historia? Bueno, pixka bat bai. Bai? Eta baitere, pues, etorri alginen ona, eta Bai. horregatik, etorri garazia eta arrabeatik gatoz. Osea, que... Ondo, bidila hon izan da. Bai. Gela zeon, Bai, ondo harrapatu bai. izue. Arazoi gabe, ez da ozikan etorri zate. Bueno, eta oso talde gaztia zeate, ez da? Bai. Bai, sortu ginen 2022an herriko neska batzuk eta hortik aurrera, osea, gutxi daramagu elkarrekin. Eta gutxi, baina diska bat ja, atea ezue, Bai. eskuan egarri ezue, eta laizta Bai. beste baten bila zoazte, Guantxaz Bai. izate, baina ziztu bizian zoazte. Bai, ze, berez 6 abesti grabatu ditu bakarrik. Osea, diska motza da. Osea, que hortxe gaude bigarren diskarekin, bai. Ona, osea, kolonia bezala, motxa diena, baina onak izaten dira, onak. Bueno, zukalden ondo moldatzen zate orduan zue bilok? Bueno, a ver. Bai, bueno, Ikusiko guantxe dugu. ikusiko dutan artean, ukondoa prestatuko deu, era beresi batean, pure patata bat, eta gero asa salteatuta, ba, ora, espezia desberdinekin, eta dio jango deu gaur egun ikusten. Ados? Superongi. Adi lagunak, saio pare gabi datorreta. Bueno, launak eta bikote garatuko izuet pausuz, nondik noa ibiliko gehan, ba, ukondoa biteko garaian. Ba, gizu ukondoa normalen negozita etortzen diala, urdeazpiko egozien antzekua da, baina gu xamurra nahi deuin. Orduan zeingo deu, beste egozi puntu bat emango jau, beste ordu erdi bat olaukiko deu, erramuakin, baratzuriakin eta piper granuakin. Sartuko deu bertara, gero aterako deu, eta ingo deuna da hemen, hola, baino berezi bat, hemen da gau soja, estilla, siratxa, eta gero pixka loditzeko. Ingo deuna, estilla sojakin zutan jarri eta gero pixkat murrizten denean siratxa bota, eta gero bertako salda pixkate bai botako dio, utziko dugu sukaldatzen, eta gero ingo dugu artoirin zuriakin loditu. Zergatikan? Gero ingo deulako behin egozita honian, atea, ondo zukatu, eta emango dio bainito hori, karamelizatzen juteko, eta labea sartuko dugu. 2 edo 3 bider eman bertzaio, eta laude ematen badiozu hobeto. Inbiar dena da, gero, bainito hori eman, labian erre, eta lehortzen jutea. 2 aldiz gutxienez eman bertzaio, eta lau ematen badio hobeto, bale? Hola gero xamurra, eta hola soja eta estilla eta gustatzen zuiz, hola gasigozua, saltzak. Niri bai. Bai. Ba orduan meharki. Ba hori jarriko deu, eta izangoa gaurko plateran oinarria. Eta laungarri, esan duen bezala, bi gauza ingo xio, hemen pure patata bat, ingo duela patata zuritu, laukitxotan kaskauta moztu, egosten utzi, eta behin egozita da honian, gero ingo deu, gurina bota, esne gaina bota, gatza piperra, zanpatu, eta pure patata prest. Ukondua pure patata egabe, ez da ukondua, bale? Orduan, hori bihar deu. Eta gero, ingo deuna da, asa, xerra finetan moztu, sartaian, batzui pixkatekin, markatu, tapa jarriko jo, zatikan ez dugu egoziko eta eserre. Salteatu ingo dugu bertan. Tapa jarriko dugu, hola bere vaporekin da pixka biguntzeko, eta pixka bigundu danean, morteron prepatuko dugu nasketa bat hemen, piper rautza, piper mina, kominua, jengibria, eta hoi, botako dugu gero, asan gainea, baitare mazpasak, goxatu, eta izango ukondua, asa eta pure patatakin. Ados? Vale, bai. Ezin hobe, bale? Oso ondo bikote. Bueno, ingo deuna da, martxan jarri. Martxan jartzeko, bitu, bat egingo una da patata zuritu, egosten jartzeko, zuri gailu emango izuete bai, bale? Eta beste batek adibidez,
batzut ja, hemendikan 3-4 ale berkoitut, bale? 3-4 ale, atea, txikitu, eta gero saldeatzeko, bale? Vale. Ze, parre guria, Ez, informazio asko izan da, baina... Bai, zu lasai, Hasiko gero gara. jungo geha, eta edo kezkalin bakazu galdetu, eta usteko horatzen izela esan Vale, deten, bale? Bueno, jungo geha txerrik txarraka. Hemen ura dakate gosten, eserra gabe, ukondua sartu, eta beste egosi puntxu bat emateko, bale? Vale. Bueno, Nasker taldeko bikide askau, esan bezala 2 urtezo azte talde itxoakin, ezta? Bai. Nola hasi izan talde hori esan dezula? Bueno, hobeto ezagutzeko, guen gaine azken aldian nola iten egia. Ikusiko dugu, bideoklipen bat baldakazue prestatuta, bakit bat baino gehiago, ezta? Zein alko genuen ikusi hemen jendia jakusteko? Bakarra Bide daukagu. lagun. Vale, ba orduan hoxe ikusiko dugu, guazen bertara, guantxe gato. Izerritan jarri naiz hemen, gauza polita, ez da, Eskerrik asko. Eskerrik asko zue, ikutan hori olako gauza egiteagatik. Egia esan, bueno, ze musika estilotan, gaur egungo musikero itzaizu gustatzen egia esan, nola estilo baten kokatzia, baino... Bai. Ja, bueno, baina horregatik generalizatzen dugu pixka bat, eta esaten dugu popa egiten dugula. Vale. Gero ja hortik, pues... Bai, errazagoa da. Bai. Hola, zaikatza. Ados. Bueno, eta esan dezue, 6 kantu ja badaudela horrengo dizkan, ez da? Bai. Antazko dakae, edo... Ez? Bueno, berez, popa da dena, baina, Bai. bueno, adibidez bat kaineroagoa dena da, dago, gero 2 ingelesez dira eta 4 euskeraz. Ze ona. Bat da rollo countrya. Hemen esaten dugu, baina berez popa da baita. Vale. Eta, bai, hori. Bai, momentuan sentitzen duguna. Bueno, eta, zenek jartzen ditu letrak, zenek jartzen du doinua, nola kudeatzen dezu abesti bat iteko garaian? Ba, eske, justo 6 abesti bakarrik grabatu ditugu, eta da dena nahiko berria guretzat. Denetarik atera da, osea, adibidez, batek etortzen da letrarekin eta beste batek egiten du melodia, baina denak egiten dugu berez, ez? Bai, artean. norbaitek Bai, Egongo baten- idei oinarri bat eramaten duen zaiora, eta hortik ja bakoitzak gaitzen dut Baina beti da oleko danetan bat beste baino gehiago mareatzeuna, ez da? Hemen ala izangoa. Ez? Ez? Danak mareatu zuen pilo bat orten. Bai. Bai, pixka bat, bai. Gero bakoitzak bere instrumentua, pues, ez horrekin baita ere, pues, bai mareatzen duela gehiago, baina ez, osea, nahiko ongi moldatzen gara, Bai. egia esan. Eta bost zaudete taldian, Bai. ez da? Bai. Bueno, 6 instrumentu topatuko ditugu eta zeintzu zaudete taldian. Nik jotzen dut bateria, Vale. eta Karmele ahotsa. Vale. Badugu aritz basuan, Ainoa gitarra eta baitare ahotsetan, eta Jaione teklatuan. Teklatu, vale. Egia esan teklatua sartzea eta bai Bai. ikutu ematen dio, ez da? Bai, ezberdintasuna, Bai. magia pizka. Magia, asko. Ondo. Bueno, eta esan dezu bezala, hasi zinaten, da ondo junda, ez da? Hasierako, kontzertuak eta arrakasta eta gustu ebilizat, Bai. ez da? Hasi ginen bertsioekin gure herrian, eta hortik egin genuen salto aritzen auzoraz, ez da Tarrabiako hago bezala, Mendillorrikoa da. Osea, zerate launeska... Launeska Tarrabiakoak eta Eta Mendillorriko mutiko bat. Vale, gaixua. Ondo tratatzen dezue. Bai, Bai, noski. Vale. Beak zuei, Baita ere. Beste Bai, bagello da, ez da? Baina eski badaki gaina, hasieran launeska zinatela, eta gero izan dela bea azkena sartu duana, ez da? Hilabete bat Baina- beranduago. Ah, ez, vale, Osea, vale, berez, vale. lehenengo kontzertuan beratzegoen, Osea, Bai. behar genuen vale, basu jole bat, eta hori, hortxe ikusi genuen aritz, eta sin más. Azkenekoa izan zen sartzen, bai. Bai. Vale. Ona, bueno, hemen, erki, hor batzu jakin, bale. Ez dakitzen bat eskatu Venga, jazu. oso ondo, azala lau hoiek ondo daude. Ingozuna da hoiei. Azala ondo kendu, hau Ados. organikoa bota bera, eta ingo desuna da, Deitu. xerretan, adibidez, bale? Vale. Xerret xotan. Eta zu patatak inbiar dituzu kaskatu, bale? Egosten jarriko ditugu uretan, kaskatu baldak izuetan kaskatu. Eltan ba, ez. Ah. Baitu, sartu labana, bezatatu, keskanekar. Vale, sartu labana, Ta, Vale. Klaks. Bai, vale, egiten dut hori vale. batzutan. Venga, ba, hola eman. Venga. Venga, eta danak Vale. askatu, eta horrentzako ere bai gura jarriko temen martxan, da hori ere gozin gaitugu. Vale. Eta kantuak oso alaiak dira, bueno, ikusi eten bezala, ezta?
Eta, eta kit, zoze aldarrikatzen dezue, ose topatuko dugu zuen letretan. Bai, igual gehiago aldarrikatzen dutenak ingelesez idatziak daude, orduan gutxiago nabaritzen da. Bertakoak esenteatzeko, o nola indezu hori, Igual errazagoa da, ez? Bai. Ez duzu hainbeste aurpegia erakusten ez, edo hor lehenengo lerroan jartzen. Vale, eta... Baina bai, nahiko poperoak dira besteak, baina gero kontzertuetan bai punkiagoa jartzen garela uste du. Bai, Ez dakit aserre moduko bat. Bai. Makarra Bai, makarra, bai, makarra. Vale. Eta, zoze aldarrikatu badakit, bueno, kantu guztik eta aberrarik eta taldetan beti aldarrikatzen dituzue gauzak, eta hor zuen, ez dakit, ikuspuntuak esan, ez dakit zetopatuko duen. Gehien bat da gu disfrutatzeko eta baita ere gure lagunak, ez, beste aldean daudenean disfrutatzeko baita ere. Gero bai zentzua edo oinarri batzuekin, baino batez ere ondo pasatzeko. Hor pixkat nik entzunet eta aldarrikapen feminista pixkat itezu, biharra daula gainea, ez da? Bai, aldarrikapen feminista egiten dugu, baina hala ere, elkarrezketa askotan ja hori da galdera bat oso... Osa, beti dago galdera hori, eta ez dakit, bai, baina hala ere atera nahi gara hortik pixkat, ze nahi dugu normalizatzea, neska garela bai, ez daude horren beste, baina nahi dugu normalizatu musikaria garela, eta ez neskak musika egiten. Osa, aldarrikapena, ez dago abestietan, gu gara, como tal, aldarrikapena. Zaten bezala, bai. Ondo. Bueno, eta, badaki ja, laizterre bai. Ja, ez dut egin hori, markatu. Zeba? Aztu egin. Oso ondo dihoa, lasai. Hauek jarriko ditu hemen egozten, uretan, eta gero ingo deuna da, ja, egozita da donian, bai, zanpatuko ditugu, esan duen bezala gurinakin, eta ez negainakin. Hoi listo dakau. Eta zuk batzutiak, hemen txeutzi, eta gero azakin batea salteatuko ditugu, bale? Oso ondo. Bueno, eta nik uste lehendabiziko urratzak eman ditugula, bale? Hemen... Ukondua segituan hasiko irekiten, bakizu normalen sartzean nian jetxitela indarra, hasiko irekiten, hemen saltxa ni gero gainetik botatzeko martxan dakat, eta patataka bergozten dian, gero pure patata martxan jartzeko. Eta ingo deuna da bitartian, erreportai bat ikustea gun. Ados? Bale. Jungo geha zehazki Jauregi Barri jatetxea, ikusiko zue, zornotzan dao, zen leku eharra, eta zen nolako platerak ite ditun. Goazen bertara ikastea. Haupa Joseba Espaldiko, hemen gaude berriz ere, Zornotzan Jauregi Barria jatetxean, eta gaurkoan nobedadere batekin gatoz. Ikusi nahi duzue? Aurrera! Jauregi Barria jatetxean badauzkagu 3 dastatze menu. Lehenengoa edo merkenatik hasita, erro menua, bere izenak dion moduan, plater tradizionalekin egindako dastatze menua. Gero badaukagu gure ume txikia edo gure dastatze menu barria, eiza deitzen da. Beraz, izenak esaten duen bezala, plater guztiak eizaz osaturik daude. Eta badaukagu gero ja gure menu beñatu armatxea, da gure menu luzea, 10 plater ditu aperitiboak aparte, eta osaturik dago alde batetik eizarekin eta beste alde batetik gure plater berrienarekin. Menua hau aldatzen dugu urtean 2 aldiz. Urtaroak egiten ditugu udaberria eta uda, eta udazkena eta negua. Eta gaurkoan egingo dugun platera, eizarekin erlazionatuta dago. Zergaitik gaur aukeratu dugun galeper eskabetzatua platera hau? Ba, alde batetik noski oso gozo dago, baina telebistarako itxura ere oso garrantzitsua da. Eta da plater bat oso polita geratzen dala, eta nik uste dut osagai guztiak plater baten plasmatzen direla. Azteko, galeperra eskabetzatzen dugu gure hortuko barazkiekin. Hori oso garrantzitsua da. Jon bastante, Ibarra Baserria, Jauregi Barriatik 200 metrotara daukagu baratza, enkurtidoak egiten ditugu, bai barazki eta fruituekin, eta barazki eta fruitu hauekin, gero osatzen dugu gaurko platera. Barazki guzti horiekin egiten duguna gero saltza.
eta saltza hause da. Eta gero ja joaten gara hornitzen osagai bakoitzarekin plater guztia. Platera montatzen hasteko azpian jarriko dugu eskabetxe saltza. Plater honen berezitasuna bi alde ditu. Alde batetik elaborazioan daukagun osagai guztiak platerean ikusten dira, eta beste alde batetik itxura. Ez dala eskabetxatutako plater tradizional bat. Eta ja, banan-banan jarriko gara beste osagaiak jartzen. Alde batetik noski, nola ez, galeperra. Eta beste barazki guztiak enkurtituta dauzkagunak. Jauregi barria jatetzea 2007 urtean sortu zen, harrezkero ninago bertan. Gure karta tradizionalean produktua da elementu printzipala, bai arraiak eta okelak, baina baita ere baditugu plater horiek nun garai batean inovadoreak izan zirenak eta ja bertan geratu direnak peseroak eskatuta. Bogabante ensalada, gure torrija karamelizatua. Eta bukatzeko baita ere egin dugu tipulinez osaturiko maionesa bat. Eta gero ja toke berezi bat emateko, eta pizka bat krintza edo murtxikadura ukiteko agoan, kinoa deshidratatu egin dugu eta gero frijitu. Joseba eta ikusentzuleok, hemen gaurko proposamena galeper entsalada eskabetxatua. Badakizue, dastatu nahi baldin baduzue, nun gauden, Jauregi barria jatetzean. Agur! Gora Beñat eta gora Jauregi berria jatetxea. Zeleku beharra, onda altzaudete, ez? Nuka atxila maz, ni onda nago gaina Natalekin junitzen bikotia bezala, enamorauta bezala, eta area kiston leku beharra, kiston menua emate ditue, baina benetan, Ez barzue probatu, jun, eta probatu, eta galeperran entxala hori, ai ama, kuadro bat emate duta. Beñat, bezarka handi bat, eta ikusiko gaitu, gurean jarraitu berdeu. Hemen ikusi dugu saioa, eta beste ordu erdi pasada, eta patata egosi zaigu, eta ukondua prest dakau. Ordu, hemen dikin biarretena da, hau, hemen jarrikoet, honea, bota berde, ziratxa, hemen dakau, horatze altzete zerakau hemen. Bai, soja saltza. Eta, ja? Piper... Hori hemen. Bueno, soja eta estia dakau, bale? Soja eta estia dakau hemen, ziratxa botako deu, salda pixkat, eta loditukoet, hartautai. A ver, lasai. Bueno, eta hemen jungo zean adazu, baitu, ingo deuna da, baitu, zanpatu ingo dugu. Baina hau zanpatzeko, baitu, goza bat ingo dugu. Gurina urtutzia mediata. Gurina urtutzeko, zanpatzen azten bazean masatxu egingoa. Eta ez da urtuko. Orduan hemen, emango eskilot, 30 segundu hola, eta hola pixka bigundu ingo zaigo. Betu, minutu bat emango jot. Eta hola seguru bigunduko zaigola. Vale? Eta beste alde jun bihar deuna da, zu gero, ja hoi atatzen deunean, zanpatzen jungo zea, eta gero ez negaina pixka batako jo gainetik. Vale? Eta zu azakin, hau zure errezeta da asana gaur, vale? Nerea, eta ingo zuna da, hemen dikan, hau mosteko, nahez honi mostea horrengo labankada, atrabituko zea. Piztu. Vale. Ni uste dana ez deula ber, Hola, erdila hartuko deu. Vale. Hemen iten deuna da, lehendabiziko geruzak entzen deu. Ba, nahi kondo daka, ni uste gainak kenduto dakala lehendabiziko. Inberdezuna da, laban hartu, eta aldezun finena dena zerratu, vale? Vale. Eta gero sartaian jarriko dugu, esan dugun bezala, batzuk ja, eta olio pixatekin goxatzen, tapa jarriko jo bihuntzeko, eta gero ja espeziak botako eskilo. Vale. Vale. Eta hemen, bueno, baitu, ja, 10 segundu gehatzen zaio, txingo dugu pixkat, eta segintuan zanpatzen jungo. Vale. Adibes, jartu mira, nasker. Nondik atea ezue? Hitzori. Zer nahi du esan? Nerea eta zuen izenan, ez? Asmatuta da, Asmatuta? egia esan da, bai. Egia da, Nerea eta Carmelen ez. Nerea eta Carmelek izure, ez? Justo, esan barren un baiet, ez? Un zanpatzen, vale? Orduan ez da kaserik usik Nerea eta Carmelekin. Ez. Katxila, behar genuen izen bat lehen bailen, bai. Gure lehenengo kontzertuko kartelan jartzeko. Bai. Eta, pues, aukeren artean gustatu zitzaigun, eta horrera, osea ez dauka zergati nola zehatz entzuten bat. den agian, ez? Bai. Gustoko dugu eta... Bai, Isa eta Karen arteko... Horrela. Nola, Isa? Isa eta Karen arteko soinu hori gustoko dugu. Baina gero jaten gara ergitara eta batzuk esatu dute nasker, beste batzuk nasker, eta, bueno... Inventatuko, bakoitza bere izera. Bai, ez da horren...
garrantzitsua. Vale, eta gero, adibidez, endizkan izena, Matxenia bi. Bi, hau da horrena. Eski justo matxenia bat lehenengoa dago... Zer da matxenia? Eltzaburu, etxe bat da. Baserri bat, etxe bat edo. Bai, zen nire familiaren etxea, eta... Zure? Bai, eta matxenia bi da nire gurasoen bajera, atarrabian dagoena, eta hor hasi ginen entzaiatzen. Sin más, modu prekario batean. Eta bi? Bigarrena da, lehenengoa altzaburun eta bigarrena atarrabian. Bai, bajera. Ia berdina. Ondo. Bai. Eta esan dezue, bertan, zei abestitu batuko ditugula, bi ingelesez lau euskeraz, ez da? Bai. Inglesez, oie, zeatik antzintza, hemen artifizial inglesa dominatzeuna eta hemen zatuna, venga, hemen internazionalak indiarria, a ber. Zenen aukera izan zan hori? A ber, nik uste, nik pertsonalki beti ingelesezko musika entzun dut. Bai. Orain ja denetarik entzuten dute, baina, bai, eta horregatik. Eta gero, idazterakoan edo egiterakoan ez duzu horren beste, nola esaten da, pentsatzen... Ez da hain zuzena, ez, mezua. Hori, ezakit. Ja, gandia harrapatzeu, baina ez guztiz, ez da? Bari da, lotxa gutxiago daukazu idazterakoan, uste dut, horregatik, sin más. Vale, ondo. Vale. Bueno, eta bagoazen, zure arpegi esan honen, zu bagoazen ikusi eta... Baia encerrona, Joseba. Bai. Orain dela asko izan zen. Ja, bai, baina, ni ETV muendala askore paleta gabeatea ziren argazki bat, eta han ateatzen izan bakoitzia. Ja, bola, izatea, ETV dana artxibatzeu, dana harrapatzeu. Bai, han egon nintzen, bai, oso gaztea nintzen, ja aldatu nahi. Obea, okerrea, o nola aldatu zea, obea, ez da? Nik pentsatu nahi dute obea joan izera. Bai, oleno gaizki, oze? Ez, baina, orain ikusten dut nire burua hor eta ematen naiz kriston lotxa. Bai, Bai, baina... Lotxa, bakizu zertako, lapurtzeko kiberda. Beste denako lasai. Bueno, eta, zu, a ver... Bagoazen. Ni ez, bagoazen ez. Vale, zertan etxeatea. Ez. Bueno, eta zuen musika grina nondik atera da, ez dakit, txikitatik gaina musikan apuntatuta, o nola izan da sorrera edo? Bai, herriko musika eskolan aritu gara, baina nik uste baita ere gehien bat gazte momentu honetan ikusten duzuna eta entzuten duzuna sortzen zaizu grina hori eta norbait motivatu eta hurbiltzen bazaitzu, zu gehiago motibatu eta horrela zirkulu bizioso batean. Eta nola izan zirkulu bizioso hori, a ver, konta hundi. Ni ez nintzen izan. Izan ginen, Ainoa eta biok, Ainoa gitarjolea eta hotxak egiten dituena baita, jotzen genuen akustiko moduko kontzertuak. Eta hitz egiten jaionerekin, teklatua jotzen zuela, eta barta nahi genuen, berez nesken taldea sortu, ze ikusten genuen hor utxune bat potentea, ez? Eta baita ere musikalki, ez zegoen musika... Eskaintza monotonoa, ez? Igual. Bueno, ala ere baita ere Iruñerrian hasi da nola hasi izan zen bai, mugimendu potentea eta motivatu ginen, sin más. Eta nola ekartu zinaten, Lauroko? Nola izan zen? Ja ezagutzen zinaten, laguna zinaten, kuadriakoak, A ber, herrikoa gara, joan gara guztiok atargi eskolara, plazan, ez dakit, herrikoak izan da elkar ezagutzen genuen, eta ni Carmelen Nebaren laguna naizenez, beraekin izketan, bilatzen zuten bateria bat, eta Martinek esan zion, hombre, Nerea. Eta hola, bizkar. Hasieran ez zuen nahi, baina, ja... Eta animatu zuen hasien. Honei, betu, labankada txikipare bat emango eskilot. Enten deun historia hau dana, hobeto sartzeko barruan. Ikusiko zu, brotxaitakin emango jot, ikusiko zu itxura hartzen jungo gana, Honola zoazte? Oso ondo. Eta pixkel xamurtzeko guain, ez negaina, ez jozu dana bota, bale? Pixka botatzen jun, eta goxatzen jun, bale? Eta hemen ningo deuna da, behitu, ja, baratzu ja ikusi zuen kolore pixka tartzen nahi diela, eta ketxeki hartu baino lehenuo, ningo deuna da, asa guzti jartu, eta bertan bota. Aber laguntzen jasun horrekin.
Bai. Vale, hau lehenko deu. Eta zan duen bezala, berta botako deu. Botako dut da, hor. Bota, honea, bota. Eta, behitu, hemen dakat, behitu, ukonduan tapa dakat, eta hau segarriko jote hemen. Eta hau, lehen da bizi, xamurtzen juteko, bapore hauekin, ingo deuna da, zua, pixka jetxi, azpikalde horiek eserretzeko, tapa jarri, eta xamurtzen jungo dira, bale? Eta xamurra donean, espezia botatzen hasiko gea. Eta hemen esan deuna, ingo deuna da guain. Borrotxa hartu, eta ikusiko zu hemen, Behitu honekin eramango jon karamelo kutu, ikutu dezu ze kolore, Honekin, karamelo ikutu, baina, zatean bezala, guain emate jozu hau, labian sartezu eta junitea. Orduan bibier, geho, lehortzean ian beste behin. Lehortzean ian beste behin. Eta esan dakua, 4 aldiz o 5 aldiz demazue, 2 aldiz baino hobeto. Ikuste zue, ze kolore hartzen jutean hau, Eta ikusiko zue, kero gelditzea, baino, ezin hobia, hori bai. Kolpe bat, baino gehiago eman bertzaio, Batekin, ez da nahikoa. Hola, emango deu, eta hau izan da, lehen taldia zuena, Nasker, edo leheno zozetan ibilita zaudete. Batzuena bai, ez. Bai, zuena bai. Nirea bai. Nik egon nintzen, Ainoarekin egiten nituen akustiko kontzertuak, eta gero baita ere egon nintzen aritzekin beste talde batean. Vale. Bertsioena zen, eta, hortxe. Bai, eta jaione baita ere Jaione baita, mariachi taldea baita. Akordeoiarekin bai. Vale. Polifacéticas. Orduan, estilo asko jorratzen dituzu, ez da? Bai. Ondo, eta leheno esan dezu ere bai, 6 kantu dazkazuela, baina gero bertxilloak eta ere bai jotzeitu zuela, ez da? Bai. Ze bertxio mota jotzeitu zue? Pues, gustoko ditugun taldeena, batez ere gure influentziak izan direnak. Pues, jotzen dugu Sego taldearen abesti bat, Itoizen bat edo bi jo izan ditugu, motorizados. Bai, el mató a un policía motorizado, argentinako talde bat. Hori gaztelera ze bai orduan? Bai, Trilingüe esate orduan. Bai, hori gaztelera da, bai. Bi bakarrik egitik, ez, 3 edo... Bertsioak batzuk erderaz dira, bai. Bai. Eta hasi zinaten hasieran bakarrik bertsioekin, oia? Bai, Ez, hasieran. Eta noiz sentitu zenuten esan gure abestikatea berritugu, hemen ja nortasuna ateatzen nahi zaigu? Nahiko lester baino kostatu zitzaigun horretan serio aritzea eta forma ematea. Bai, gainera hori, nik nintzen Argentinara 3 hilabetez gero bueltatu, gero hori paroi bat izan genuen, baina bai. Hasieratik. Oztopoak. Bueno, hemen, behitu, hemen dakagun salda hau, aldego erabili, Arrozan batiteko, hemen sustantzia dakau, eta hau ez dugu botako, Egin berdeuna da, behitu, guain ja, ikusten nahi naiz, hor da hola, hoi martxan, eta noiz behinka, etortzen naiz honea, ikusten zuen nola eroritean da, ez da hona hain goxatuta, ez da, orduan etortzen zea, taka, eta bildurri gabe, venga, beste geruza bat ematen jo. Vale? Eta, kaki, adibidez, urratz hori ematia abesti propioa egiteko, erresa izan tan, o kostatu zitzai zuen? Egon ginen denborarako, erreza izan zen, ze atera ziren lehenengo 6ak izan ziren, grabatu ditugu lehenengo 6 abestiak. Ez zuen, kale ikiten, ez da? Minga dana aurrea. Ez, bai. Naparrak emate zuen. Bai. Ondo. Bueno, launak, hemen txe, ibiliko gehana da, labian daunai, behin da berriz ematen, goxatzen juteko, gero beste behino emango jo, gero inbiar deuna da, hemen, honekin manjautxo hori geho hau dena berazteko, eta pure patatain dakau, gero pure patatai gatza ez du bota, ez da? Ez. Gero gatza eta piperran puntxoa garriko deu, eta ingo deuna da bitarten beste reportai bat ikustea jungo, ados? Vale. Zehazki ekalara jungo gea, ikusiko zuen ze hotel leharra, eta jatekore ederki ematen duen. Oatxe gaude bueltan. Kaixo, Iraia naiz, Ekalarrian gaude eta Mialeku hotela eta jatetxe erakutsiko dizuet gaur. Gure proiektua 2019an hasi izan, nik alojamentu turistikoen kudeaketan ikasketak egin ditun, eta beti nire guran egondua proiektutxo bat egitea. Eta justo pandemia hasi baino lehen bururatu zitzaigun, hiritik alde egitea, zegu Donostiarra gea, eta harritxo bat bilatza, gure proiektua sortzeko.
Eta azkenean txikitatik urbasa ezagutzen genuen ure derra, eta kalarriakin eman genuen, eta esan genuen hementxe. Eta hementxe sortu dugu. 2008ko apiaren 12an inauguratu genuen, bai hotela eta jatetxea, Ameskoako baiaran, justo urbasa eta Lokiz mendien artean. Ona gehien bat, bedenboraldian etortzen da Euskal Herriko jendea, inguruko jendea, baina gero bai udan edo aste santuan oporrak luzagoa dienean, Valentziarrak, Madrideko eta Bartzelonako jende asko etortzen da. Askok naturaren bila. 11 logela ditugu, 8 logela doble eta 3 ditugu suitak. Astean zehar jatetxea bakarrik alojatuentzako daukagu irekita, gosariak eta afariak ematen ditugu, eta gero asteburutan bai publikoari ikita gaudela, guk gure kartan razioak, entxalak eta plater kombinatua ditugu, baina asteburutan sagardutegi menua ere badaukagu. Gure proiektua ezagutu duzue, gure jatetxea eta hotela, eta garen sukaldera sartuko gea errezeta bat egitera. Gaur txuleta bat egingo dugu, sagarduteko menuan erabiltzen dugun txuleta. Hau bereziki eulateko aragetegitik erosi dugu, eta bertan kilometro zeroko aragia edukitzen dugu, orduan hau baiarako behi baten txuleta da. Mira, guk txuleta 3 ordu lehenago gutxu gara bera ateratzen dugu tenperatzeko. Orduan, importantena da, txuleta neurtzen dugu zenbat zentimetro ditu, haunek zehazki 7 ditu, orduan egiteko orduan egiten dugu 7 minutu alde batetik eta 7 minutu beste aldetik. Horrela konsegitzen dugu barrua ere berua edukitzea eta bere temperaturan ateratzea. Garrantzitsua da sua ez edukitzea, presetan egotea, horrela konsegitzen dugu txuleta egitea bere temperatura egokian. Nahiaina gatz bota dezakegu, azkenean txuletak behar duen gatza hartzen du. Orduan, huelta materakoan ere, berriz ere nahiaina gatza bota eta listo. Eta gero ere oso garrantzitsua da, behin barbakoatik ateratzen dugunean, minututxo bat edukitzea, txuleta puskatu gabe, berak daukan ura mantentzeko. Gure kartan, sagardutegi menuaz gain, daukagu razioak, entxalak eta plater kombinatuak. Eta gehien bat ateratzen den platerra da tripakiak, txerrearen tripakiak. Hemen jende asko etortzen da, platerra hau jatera. Nik uste, txuleta huelta mateko moduan dagoela, begiratuko dugu. Hotela eta jatetxea familiarra da, azkenean ni sukaldean plater kombinatuak eta barra egiten ibiltzen naiz, nire senarra Javi bera parrian ibiltzen da, eta eraikuntzan ere nire aitak lagundu zegoen, azkenean eraikuntzak berak egin du 2 urte tardia, hotel guztia berak eraki du. Hasiera batean guk etxe zer bat hartu genuen, 20 urte zitsitazen etxe bat, eta dena bota genuen, berrikotik hasi gina, hori eta 2 urte tardiko obra neraitak egin du. Txuleta prest daukagu, orain egiten duguna da, parrilla hau prestatzen dugu brasekin, eta maira ateratzen dugu, jendeak bere gustora txuleta pixka gehiago nahi badu, edo txuleta ez hozteko erabiltzen dugu estrategia moduan da. Begira, Joseba, zelako txuleta geratu zaigun azkenean. Badakizue, hotel Milalekun gaude hemen ekalan, eta hori nahi ez dutenean, plater kombinatu bat edo txuleta jatera etorri zaitezkete. Eskerrik asko, agur! Iraia, mila esker, txuleta eharra jarri ezu hor, eta hori gaine hor parrilla jarri ondone bakoitza bere puntxo emateko, eta gero bakit horre undoko plater kombinatuak eta danetik ematezuela, jarraitu horrela, eta zure aita izorionak, ze gauza eharra indun, zen balan, eta ze txukuna geratu da notela. Besarka dondi bat eta jarraitu hor, eurrian. Gurean jarraitu behar deu. Hemen behar deuna da, betu, betu nada joan hau dena murrizten, Hemen txe, betu, guen jaken duengo jo tapa, hor gelditu dean urak eta vaporek ja askatzen juteko, bale? Dio gaina ur horiek eta ere bai, zurgatzen juteko, pasak bota izkilot. Eta pasak ere bai ingo duena da, ur hori zukatu pixkat, eta hobeto gelditu arazi. Eta hemen ingo deuna da, dana ez bota, bale? Nerea, emango izu goiaratxo bat, botako zu 2 pipermin, adibidez, eta, hola, goiaraka erdi bat bakoitzana, bale? Edo gutxillo, bale? Venga, hori da, piperra hautza, hau jengibria, eta kominua. Hemen, hau listo dakau, ez da? Bai, nik uste bai, ez. Ea raitxura. Gaina pele-pela dao, igual mikroinean emango jo hor minututxo bat berotzeko platera datu baino lehenuo, baino bagoaz. Eta betu, ukondua zen martxan di joan, Ukondua di joa etxura bat hartzen, emate un marmela da dindiola gainean. Haitu,
egarra. Buah. Egarra iten egia, Beitu gainea, ikutu horrek, Ze ona. azkenengo 30 minutu horiek lapikon, eta gero hemen jute hau dana xamurtzen eta goxatzen, emate jo geruza, beste geruza, eta juteak karamelizatzen, baino marmela bat emate dula. Vale, beste azken, ni uste da honekin, ja golpe honekin nahiko da gaula, Beitu, barroa sartu, berriz, eta menga guain eman dituna, berriro lehortzia. Vale, bagoaz txerrek etxaraka. Emango diot, Bai, oso ondo, beitu. nahastu ditut ja. Ba, oso ondo. Aurrenan mantxo eman, pipermina pixka txikitzeko, eta gero botako izut olio pixkat, harrapatu eta dena honea botatzeko, bale? Vale. Vale, oso ondo. Haure, hortxe jarriko deu. Gauza, tin beharrezu hemen. Tezu, puntxuan jarri. Daztatu, bale? Ja. Eta gatza eta piperra botako jo, eta puntxuan jarri behar deu. Eta patatak, ez badegu gainea bota Bai, gatza gatza sosito behar gelitza. du, bai. Bota, eta gainea ondo harrapatzeu gatza, Gutxikin ez da nahiko Nola gelitza. botatzen horrela. Bota. más. Nik uste hori hiru aldiz edo bota. Hiru aldiz. Bai, patata prezitua bezala, patata prezitua gatza hori Vale, botako vale. altzen nion, pixka gehiago ere bai, no? Venga. Pure patatare sosito gelitzeaz bai botatzen asko. Vale. Bueno, eta laizter, estudioa zoaztela berriro, ez da? Bai. Bai. Bi aste barru edo. Bi aste barru, venga. Eta, zer da kasu prestatu da, beste zeia besti? Ingelesez, frantzesez, noa zoazte guain, a ver. Pues berriro grabatuko dugu Josu Erbitirekin, Vale. Iruñerrian berriz, eta Piperra botako jo bai. Bai. momentuz 5-6 abesti ditugu. Vale. Ateratzen dena, pixka. Ateratzen dena, bagoaz egunero... Sobre la marcha. Pausos, A pauso. ver, hau ez dut ulertzen, osea, estudioa zoazte, alo loko esateana? Bai, jartzen dugu Hori data nun entzun eta gero sekula. abestiak, ez alde. Bai, benetan? Bai. Eta hortik diska berri bat ateako da? Bai, ez Bai. Berez, bai. Vale. Nahi duguna, bai. Ze ona. Vale, eta, orduan, jutu esate eta zeitezue. Zuzeneko bat izango baliz bezala, danak batea kantatuta da esto, bakoitza bere aldetik gano, nola kuidatzen zuen? Bai, lehenengo danak batera, egiteko zirriborro baten modukoa. Bai. Vale. Eta gero, igual, bakoitzak zirriborro hori entzunda grabatzen du gainetik, esaten Vale. du moduan. Bai, berez Vale. preprodukzioa egingo dugu eta gero grabaketa izango da martxoan edo. Vale. Bai. Ondo, eta zenbat irauten dezue hori, gute zate eta egun bat goizeko behatzitatik handa aurrengo goizeko behatzirak arte, hoita lau orduan sartuto? O ja, ordu hartuta kasu eta bakizuen ez bukatzean, nola dijo? Ba, Eh, berez. Eske lanarekin, ikasketekin eta pues, nahiko zaila da ordu asko segidan ematea. Ja. Baina saiatzen gara. Bai, egingo ditugu, sartuko gara asteburu bat eta nahi dugu hortxe grabatu. Asteburutan grabatu, vale. Bai, eta gero Igual zerbait tarteka. txintxilika gelditzea eta gute zate beste Bai, egun bai, bat edo. hori Gero ezta? tarteka, bai. Vale. Bai. Eta printzipioz euskeraz izango dira... Bai, oraingoan Bai. gehienak Ia edo denak. guztiak euskeraz. Bai, edo Vale. guztiak. Eta zesan behar nizuen, kontzertuak, nola datoz? Bueno, aurrengo kontzertu eta zingo, lehen esan dezu aurrengo kontzertu hor juntzina tela gainea, Bueno, un cuadro. Basula Un cuadro, gara mantzen Joseba. dutela momentu batia, nola izan zan hori? Pues, Kuadro bat. herrian, atarrabian. Bai, nik, orain kontzertu hori egiten baldin badugu, pues Bai. izango nuke, Bueno, super gaizki. Baina Bueno, berez hor super pozik atera ginen, hortik da hori. Oso polita izan zen, familia guztiarekin, Bai. lagunekin, Ez que elkartu ginen hilabete eta erdi lehenago. bai. Ez geuneukan hor dana astirik. bertsioak izan Bai. zian. Bai, Vale, Eta vale. Ainoak gitar jolea, aztu zuen cejilla. Zer aztu zuen? Cejilla. Gitarra Zerria, zer da, hola jartzen da beste Gitarra katan hori. cejilla. Vale. Joan zen herri guztia ez, baina lagun bat joan zen bila, bere nire bajerara, nire gero zure ama, amak etxera, nire- kontzertu erdian, hau dena, eta itxoiten horrela. Herri osoa. Zerrillo. Herri osoa, bai. Herriko festetan Bai. gaineratzen dagoenean. Baina gero Bai. hortaz aparte, ongi. Bueno, eta horten, nola datoz kontzertu esan dezuele no martxuen hartziko esatela bira, edo bueno, kontzertok ematen, nundiko no ibiliko esaten zose bakazu lotuta? Bai. Pues, Ez dira... gutxi egingo ditugu Esan hemendik dituzte, aurrera. ja, eske karo, daukagu itxita, baina ez dakigu... Bueno, berez, Ja, topagunean, Ernaiko berriozarren... topagunean egongo gara, eta gero ekinez jaialdian baita ere jaialdietan, bergaran. bai. Hori momentuz, ze Gero, grabatekitzi... Eibarren, martxoak batean, ez? Bat?
Bai, eta Bai. azpitian, 15ean. Hospital Hori da, nagostean. bai. Bueno, sare sozialetan nun topatuko Bai. deu. Hori. Nasker. Instagramean. Bai. Bakarrik Instagram da kasue bakarrik. Bai. Momentuz. Momentos, vale, txerek itxarraka. Vale, habengo deuna da, esan deuna, Azkenian ba hemen ibili geha, eta pixka tepeldu intzaigu, eta emango dio minututxo bat, ba berua jartzeko margainean, vale? Emango jote hemen, minututxo bat, vale? Kondu ikusi aldezue. Bueno, increíble. Guau, eharra koloria jarri diona, Bai. Ezin jo, ia. A ber, guain osoikan harrapatzen deten, da inxa murra da, da ez zaiten busketetan iten. A ber, ni uste honekin, ba, saiatuko gea. Hor gainin da, kau beste hori, ezta? Bai, prest. Venga, bota honea, krik, eta gueltatxo bat emango jo, vale? Bueno, ukendutxo bateako deu. Botatzen dut gainetik edo aldea? Vale, bota gainetikan. Ostras, eharrin dilu gaurkoan. Bani jo, Ia, ai, ama. Eharrin dilu. Kuadro bat indio gaurkoan ebai. Ona. Vale, hori hola zen, nahiko saltza badaka gainetikan. Hemen pure patata, listo. Bueno, eta hau ez da zuen ogibidea, ez da? Bueno, eta zuen jaskera, beti leopardos jatzita jote zeate, kontzertu Ez baino... Bai? Ez. Ez koinzidentzia. Berak da, gaur izan da, Berez, kasualitatea. berak dauka... Nik bai. Armairua Zu dena bai. baina justo Vale. Bai. Zaka hor kopia binduzu. Bai. Nikatxila ma. Baina, bueno, ondo. bia guapa eta listo. Hori da. Eta, kontzertutako jaskerak eta hori kudiatzen dituzu, o bakoitza bere kabuz Ez, puten da? bakoitza bere estilo. Bakoitza bere Bai, estiloan. bakoitza bere estiloa, bai. Vale. Noski. Eta, bueno, eta jendean harrera, nolako izaten nahi da? Ze, txundituta geratzen nahi izate, ez da? Jendea Bai. topera diabil, ez da? Oso polita, bai. Bai, pero no. osea, nahiko xoka izan da Bai, guretzat, bai, ze Osea- lehenengo diska izateko, pues, azkenean beti egon gara Nafarroan, bueno, lehenengo 2 urtetan egon ginen Nafarroan jotzen, eta guretzat hortik ateratzea izan da nahiko polita. Noaino juntzeate. Ba, bueno, Euskal Herriat. Vale, baina hemen Euskal Gipuzkoa Herritik, aldea, baina ez dakit. Bizkaira, bestea, Bai, iparraldea ere gainera, bai. ez. Momentuz ez. Baina Conmigo. azkenaldietan, pues egon gara Bizkaian, ia beti. Ta, bai. Arrakasta gehienak Bizkaian eukiozue? Bueno, ez. O Eta Nafarro- Gipuzkoan eta- Gipuzkoan Eta ere bai. Gipuzkoan eta... bueno, A ber, eske koordinatu behar dira posible ditugun egunak eta esaten dizkeguten egunak izan, no sé. Bai. Claro, dana kuadratu behar da, eta zuek Bai. ondo egon, eta bueno, eta zuen ogibidea zein da, ontaz bidetzate, bizi guaingoz, guainikan, ez da? Ez. Vale, Zerta zibitzezate, zein da zuen ogibidea? Ba, ni ikasten ari naiz, Bai. aurten graduatuko naiz, posible bada, eta baita ere egiten dut, lan Atarrabiako kultur elkarte batean, Karrika Luze, izenekoa. Vale, eta zu? Nik oraindik baita ere ikasten, eta bitartean Iruñako denda batean lan egiten dut. Ikasten historia. Historia ikasten, ondo, Bai. ondo. Interesgarria, egia esan. Bueno, hemen txe, aige jaukondua bukatzen, Epe luzea, adibidez, ze dakazue buruan. Pues aurrera jarraitzea, ez. Bai, epe luzera batez ere kontzertu oso bat gure abestiekin egitea. Bai. Nahi dugu. Ona, Bai. ona. Bai. Vale, Ja, bueno, uste uda dut. hontan igual bidizkakin harrapatuko Bai. zue kontzertu bat? 50 minutukoa? Bai, nik uste baietz. 50 minutuka Bai, bai. bai. Bikote, ikusi zuen menitzein da itzen. Bai. Kanta ez teuin, Itzela. urrengoak utziko Eharra. deu. Baina ze ukondo, ze pure patata eta ze azaberezi jain deun, ez da? Guau. Bai. Ba, mila esker, etortzeatik, Zuri. jarraitu goxatzen, eta hurrengo diskateatzen zunean, ba, beste bilak bialdu, o beste Vale. irurak, Venga, o ze. venga. Eta instrumentuak egin etorri, Vale, Vale? Bueno, launak, urren arte, ni biharremen izango naiz. Agur. Agur.